on zareten guztiek. Hemen elkartu garen gazteak, bakoitza den esparrutik, Arabako gazte mugimenduko kide gara. Prentsaurreko honen bitartez, azken urteotan Arabar gazteriaren izandako errepresio basatia salatu nahi dugu. 2007ko urtarrilean, Auzitegi Gorenak jarrai, aika, segi antolakundeak terrorista izendatu zituen. Eta horrez geroztik, 214 gazte izan dira atxilotuak, eta horietatik 130 espetxeratuak. Gazte antolakundeak terrorista izendatuak izan zirenetik, Makrosarekarak seniorri segi burututako atxiloketetan, esparru ezberdinetan antolatutako 200 gazteei, erakunde terroristako kideak izatea leporatzeaz gain, kale borroka arazoekin lotu dituzte sistematikoki, eta inolako frogarik gabe. Atxiloketa hauetan, pairatutako inkomunikazioen ondorioz, torturaz lortutako izenekin, gaztez osatutako zerrenda beltzak eraiki dituzte. Gazte hauek egunero atxilotze eta torturatze arriskupean aurkitzen direlarik. Errepresioak Gasteizen izan duen eragina bereziki latza izan da. 50 gaztetik gora arrazoi politiko zilengatik atxilotuak izan dira, eta 55 gora espetxeratuak. Askok tortura basatiak salatu dituztelarik. Egun, 15 gazte arabar Espainiar zein Frantziar kartzeletan sakabanatuta aurkitzen dira. Guztira, 700 preso politiko baino gehiago osatutako euskal preso politikoen kolektiboaren baitan. Ezin dugu ahaztu ere, soilik Gasteizen preso politikoen kopurua 50 gorakoa dela, beldurgarria zinez. Azken denboraldian, errepresioa hurbiletik jasan duten gazteen adibide dira euraginduaren zain estatu frantsesean preso dauden Alaia Zaldibar eta Bergoi Maderna. Bi gazte hauek poliziaren atxaparretatik alde egin zuten torturek hiltzeko helburuarekin. Zenbait zumak dira antzeko egoeren aurrean, azken urte hauetan zehar bere herrietatik ihes egin behar izan duten gazte arabarrak. Oier Urrutia gasteiztarrari 14 urteko kartzela zigorra ezarri dio Salbuespeneko Auzitegi Nazionalak, terrorismoaren akusaziopean. Horretarako inolako frogarik mahaigaineratu gabe. Ekaitz Amaniago gazteak antzeko egoera pairatu du 7 urte erdiko kartzela zigorra kondenatua izan delarik. Epaitu berri den Jokin Zerain gaztea 17 urteko zigorra eskaeraren aurrean aurkitzen da, sententzia jasotzearen zain. Horreko gasteiztarrak bezala, bere pentsamolde eta azken finean bere herri zein auzoarekiko konpromisoagatik neurrigabeko mendeko epaia jasotzearen arriskupean delarik. Testuinguru honetan kokatu daiteke ere, azken aldian modu harrigarrian areagotu den gerra zikina. Horren erakusle, poliziarekin kolaboratzeko eskaintzak eta mehatxuak zein eraso faxisten agerpena dira, besteak beste. Errepresio honek gazteria sumisoa bihurtzearen helburu argia dute. Gure balorei zein pentsamoldei uko egin diezaiegun bilatzen ari dira. Horrela, hezkuntza, hizkuntza, feminismoa, autogestioa edota inposatu duten gidoietik ateratzen den edozein proiektuaren alde egin ez dezagun. Momentu honetan, Araban 20 gaztetik gora poliziak torturaz lotutako zerrenda beltzetan ageri dira. Gazte hauek atxilotu eta torturatuak izateko arriskuan daude, eta hemen aurrean adi egoteko deia luzatzen dugu. Gazte mugimenduak, gazte orok, gazte hutsa izateagatik jasaten duen jarraipen, presio, atxiloketa, tortura eta espetxe oro salatzen dugu. Eta ozen adierazten dugu ez dugula beste gazte bakar baten kontrako jasarpenik onartuko. Honekin batera eta amaitzeko, norbanako eta eragile guztiei deia luzatzen dira Euskal Herria, bereziki Araban gazteak pairatzen duen egoera latza salatzea, eta gure artekeen eraso bakoitzaren aurrean erantzuteko konpromesua hartzera. Modu berean, zenbat komunikabideek egoera larria euskaraziz eta gazte mugimenduak kriminalizatuz erakusten dute konplizitatea amaitzeko exigitzen dugu. Eskubide zibil eta politikoen errespetua irmoki exigitzeko ordua iritsi da Euskal Herria. Eta horien defentsan gazteak lehenengo lerroan egongo gara. Euskal Gazteria aurrera, atxiloketa gehiagorik ez.